Siriako errefuxiagoentzat diru ebiltzen. Dio, gaur kontura baiz, Inigo diru hori beretzat hartzen da. Inigo, hilabetetan dabil, Siriako errefuxiagoentzat diru ebiltzen. Dio, gaur kontura da, Inigo diru hori beretzat hartzen da. Bi bazike, irune bertzo, zortziko txikixen, amarreko txikixen. Berak ebakitzen du herrian pastela eskatzeko orduan ez tegu motela ta aspaldi honetan nolako nibela uste etxea berak ere arrizko duela eta ematen dunez bihotza bezala. Bihotza danok degu, nik ere neria, bai laguntza ezkerstin dut, herrita iria, harrapatu nauzue, onartuz egia, errefuxiatuak edota Siria ia sartu dizue guztioi Siria. Sirian ez dagonez egoera edarra laguntzea soilik da nahi degun bakarra aurrean egokitu hain pertsona txarra laizter ez teu izango guk zure beharra diruz beteta dauka audi familiarra. Juizio azkarra ta bastante harina, zuk eingo zenuke neronek adina, lapurtu edo kendu ez baita berdina, bainere aldera egin dudan alegina, onartu beharra ere ez da atsegina. Ez didazu ematen batekin bidikan, horrela pentsatu dut neronek sarritan, ezin zaitut ikusi nik orain begitan, eta obedezuzu aldein hemendikan, jende danan aurrean egurtu aurretikan.
jadanik enpate, zenbat gudu sortuta, zenbat enbate. Onartzen dut egin dut nik 11 kalte, ta utzi behar bau nauzue Azkoitiz aparte. Irunen igual hobe tratatuko naute.